Gantz ehuna. Gantz ehuna ehun mota bat da, ehun konektibo laxoaren antzekoa. Nagusiki, gantz zelulak edo adipozitoak dituena. Esferikoak dira eta ez dute luzapenik. Adipozito bi motatakoak. Adipozito zuriak. Lipidoak gordetzen dituzte bolumen handiko tanta batean. Banaketa zabaleko ehuna da. Gantz panikula izeneko geruza eratzen du, dermis azpiko ehun konektiboan. Gizon eta emakumeen arteko gorputz-itxuraren desberdintasunak, neurri batean geruza honek alde desberdinetan duen lodierarekin erlazionatuta daude. Adipozito arreak. Lipidoak gordetzen dituzte tanta txikiago eta ugariagoetan. Oso ugaria da hibernazioa egiten duten ugaztunetan eta karraskarietan. Ornodun batzuetan, energia erreserba moduan eta isolatzaile termiko moduan jokatzen dute. Gizakiaren kasuan, ugaria da jaioberrietan, baina gradualki desagertzen doa bizitzaren lehen hamarkadan zehar. Funtzioak. Kolpe leungailu bezala dihardu. Barne organoak bere lekua mantenduz eta babestuz. Beste alde batetik, funtzio metabolikoak ere baditu,